gertakari guztiak bihurtzeko udal honek izan duen gestio txarraren ondorio badela eta gestio honek arduradun politiko batzuk badituela. Azkuna alkateak aurrekoan esaten zuen irudiak kale borrokaren zentzua ikusten ziela, baina guk pentsatzen dugu kale borroka baino frankismo garaiko irudiak zirela txorekaten ikusiak izan dituela. Jendea, elizan, zabituak elizan, ertzaintza, ambulategietan sartuz eta parte, mediku parteak laguntzen, bizilagunak, portalak, zentak eta komertzioak zabaltzen, azken finean, guztiak ikusiak izan dituen irudiak, eta dudari gabe, udal honen gestio kaskarraren ondorio bezala identifikatzen dituela. Pentsatzen dugu, atzoko gertakarien ondorioz, arduradun politiko batzuk badaudela. Arduradun hauek interes pribatuak, espekulatzaile batzuen interes pribatuak gabilendu dituztela auzo baten interes kolektiboen gainean. Eta gainera, auzo honekiko ez dute inungo jarrerarik izan, ez diete entzun eta gainera bilatzen saiatu dira. Jarrera honekin eta egindako deklarazioekin pentsatzen dugu udalak gai hau desbideratzen saiatu dela eta orden publiko delakoaren eremura eraman nahi izan duela. Eta ikusi dutenean gai hau ze mailarate iristen ari den kezkatzen hasi dira. Indignatu olatu hau sortu dutenak Ariz Jauna eta Iñaki Azkuna Jauna izan dira. Eta horregaitik pentsatzen dugu beraien ardura politikoa bere gain hartu barku. Horregaitik kanpo batzordean Iñaki Azkunaren dimisioa eskatuko dugu. Udalak eraikin bat bota du, kukutza bota du, izugarrizko proiektu kulturala eta soziala Bilbo batean garatzen zuen eraikina bota du, baina eraikin horietako pertsonak bertan lanean amairukta hauetan egon diren pertsonen ilusioa bere horretan jarraitzen du. Udaletzea gai honekin okertu da, eta espero dugu norabidea aldatuko dugu. Gaurtik aurrera, kukutza lau, eraikitzen hasi behar gara guztion artean. Horretarako, negoziazio mahai bat jarri behar dugu, eta kukutza lau hau, kukutza lau honen eraikuntzan protagonistak, kukutza iru, amairu urtetan zehar lanean egon diren pertsonak izan behar dute. Espero dugu guztion honetan, udalak jarrera aldatu, eta beraiekin lanean abiatuko dena. Bildu, gure partetik, prest gaude ere honetan lan egiteko, gai hauen inguruan sakontzeko benetan, eta iruditzen zaigu, espero dugu, beste alderdiak ere jarrera berdina izango dutela. Guk hasieratik defendatu ditugu mota honetako ekipamenduak, mota honetako antolatzeko moduak, eta